Ander, Finisher taldearen urte berria eta estrainako Sesor Basken, zuk ondo ezagutzen duzun lasterketa eta lortu duzu taldea onera etortzea. Bai, bueno, helburu garbi dazkau, ezta? Azkenen urtero bezala, Espainiko Kopa, Euskaldun Txapelketa, pare bat astetan hasiko gea eta bueno, iruditu zaigu aukera ona zala urten talde gaztia dakaunez eta jende berri asko taldean. Sesor Baskeko lehenengo etapa hauek aprobetxatzea taldeak ikasten juteko eta beraien artean taldeak nola funtzionatzen ikasteko lehenengo helburu horiek iristeianen taldeak egitan ondo lan egiteko. Azten aldeko apostu argi egin dezue. Bai, zalantza gabe, gaur egun txirrindularitza bide hortatik handi joa, garbi dakau eta egia esan aukera eduki deula 12 txirrindulari fitxatu ditugu juveniletatikan, baina danak maila handikoak, ezta? Orduan, beraiekin hitz egin joan ginen bitarten eta taldea izten pixkanaka ikuste genuen talde politxaiteko aukera geneukala eta hortikan jo dugu egia esan. Taldea 3 hankekin, Euskal Herriko egutegia, estatuko egutegia eta beti ere kanpora begira. Bai, azkenen esan dizutena gaur egun txirrindularitza hortik handi joa pixkat eta maila internazionaleko lasterketa horiek begiratu beharra dazkau, ezta? Azkenen ikuste dugu hor dabiltzala gure mailan dauden txirrindulari hobenak, formakuntza hobena horrematea dakaula gure txirrindulariri, eta zalantza gabe, ezta urtero bezala, guain hemen hasiko gea iparraldeko lurretan gure txirrindulari erakusten zer dan txirrindularitza hau, txirrindularitza desberdin bat, Euskal Herritik eta Espainiatik kanpo, eta gero urteroko egutegia, Ronda Izarren egongo gea, saiatuko gea Ostan egoten, Lombardiako giroak horrituko dugu urte bukaeran, urtero bezala aukera internazionalak bilatzen gure txirrindularik formatzen jarraitzeko. Oso subjektiboa da, baina xakaso Kerfarma taldea da errendimendu hoberen ateratzen diena, Finisher taldean gero profesionaletan ikusten duguna, Castrillo iaz ikusi genuen, Berrade eta guzti horiek, orain demoraldia zeran nola ondo dabiltzaten Kerfarma taldean, zuek zarete azken finean Kerfarmaren oinarri eta sustengu. Esan dizuten, azkenen garbi dakau, ezta? Gure helburu bakarra txirrindularik eztea da eta hortako gaude hemen. Saiatuko gea bide hortan jarraitzen eta gure txirrindularik gora pasatze dian momentu hortan edo aukera daukatenen profesionaleta iristeko ondo ezita pasatzea eta behin gora iriste dianen errendimendua goran ematea. Aiztondo klasikoarekin batera, zein da zure helburu pertsonal argiena urtengo demoradirako? Egia esan garbi, Aiztondo klasika etxeko lasterketa da eta ilusio berezia egiten lasterketa da. Hortik kanpo egia esan, Izarren, Ahostan, lasterketa internazional horiek oso politiak diala eta hor taldea galik eta maila politiena eman alizatea bintzat. Iker, demoraldi berri baten hasiera, zuretzat lehenengoa izango dana afizionatutan, ikusiko dugu zenbat izango diren maila honetan, baina zu bezala oskitzere eta taldearen gehiengoa lehenengo urtekoak zarete eta beraz taldeak duen erronka handiena izango da zuen moldakuntza horretan etekin ateatzea. Ikusi gogu, gogotxu gaude guztiok eta ikusi gogu zemuz. Nola junda orain arte aurre demoraldia? Oso ongi joan da. Pixkanaka kilometroak sartzen, eta lehen bezala oso gogotxu gaude, eta ikusi gudu. Zer helburu pertsonal planteatzen dituzu? Helburu ez dakit, saiatu kategoriara hobekien moldatzen, eta etortzen den edo zer ongitorria izango da. Indartsua da Finisher eta beti Kerfarmari begira egun barzarete txirrindulari guztiak hemen. Azkenean Kerfarma izatea hor daukagun talde bat da, eta azkenean beraiek ongi egitea motivazioa ematen gu. Eta helburu pertsonalen artean zein dakazu gorrez markatuta hortengo molerako, ez dakit lasterketa zehatz bat izango den, edo zenean profesionaletarako jauzia lortzaia horten? Ez dakit, oraindik egutegi ez dakit, eta esan dizun bezala etortzen dena etorriko da, eta ongi etorri izango da, baina adibidez Nafarroko itzulia izango ditzateke objektibo bat. Oskitz, afizionatutan estreinatzeko eguna iritsi da, nola hartu zaitu taldeak demoraldi berri honetarako? Gogo askorekin hasteko lehenengo lasterketa pixka bat zaila izango da kontrolatzeko, azkenean kanpoan gaude eta frantsesak oso azkar doaz. Nola planteatzen duzu demoraldia, iaz Euskadiko txapelduna izan ostean, aurten afizionatutan, jauzia emateko, erronka bada.
Bai, bueno, lehenengo pelotoian nire lekua bilatu eta gero ikusiko dugu lasterketa pasatu ala, non aurkitzen garen eta zer nahi dugun lortu. Lehenengo urteko jende asko dakazue. Bai, hori egia da, talde oso gaztea gara eta bueno, hori ez du esan nahi ez garela aurrean egongo. Eskatzen dizuet eta aldetik. Bueno, hasierako lasterketan pixka bat gure lekua bilatzea batez ere berriei eta gero nagusientzat ere pixka bat bere postua lortzea. Zorionak. Eskerrik asko.